Txirritazaleak egunon, hortzaintzen gaude Baxe Nafarroan lurzaindiaren aipatzeko. 2019 urtean egitura horrek kanpaina bat abian ematen du lurren erosteko gero laborariek alokatzeko. Hori guztia aipagai txirrita honetan ulertzeko nolaz egitura horrek borroka bat eramaten duen espekulazioaren kontra. Laborantza lur prezioa gero eta jasan ezinagoa da, kostaldean zein barnekaldean. Konparazione, 2000 eta 2010 artian euneko 28 emendatu da. Horrez gain, iritzea handituz doa eta denbora berean laborari aktiboen laurdena galdu da. Horren aurre egiteko, 2013an sortu zen lurzaindia. Kolektiboa bilakatuz lurra, spekulazioik ez da gehiago izanen, transakziorik ez da izanen, laboraria izanen da fermier lurretan, eta geldituko delaik beste laborari bat emanen da, ez da gehiago erosi edo saltzeik izanen lur horren gainean. Lan tresna bat bakarrik geldituko da. Lurzaindia kidea izaiteko, bakoitzak euro bat balio duen 20 parte hartu behar dira bederen. GFA lur nekezal elkartearen segida hartu zuen lurzaindiak zeinek lurrez gain bastimenduak eros ditzazken. Ez ginuen lurra bakarrik erosten. Ez ginuen ez etxeik, ez bastimenduik. Hori de, auto bat zen. Bena, 33 urtez, zalaike, 14 etxalde, 250 hektara, lur, 11.000 parte, 2.500 parte hartzale, hainiz da. 6 urte berantago, lurzaindiak aintzina jo duela errandaiteke. Ameka instalazione bururatzeko bidea emanik. Haupa Dominik, egunon? Egunon, Mende. Bai, zure ba? Bai, alako eguraldi eder batekin, noski eguntza girela. Nolaz lurzaindiak jefak baino aixeo lan egin dezake ere murtan? Bi lan arlo baditu lurzaindiak bat du etxalden erostea eta jendartearen laguntzari esker, eta gero han gazteak plantatzea. Eta bigarrena da ere behatoki bat izaitea lugaren merkatuari. Aganabita prezioak, nori joiten den luga eta abar. Eta hori partikulazki ez zuen egiten ahal GFak. Bezartako gira eta lurzaindia formula hortarat itzuli. Izenak dio lurzaindia. Eta aurten beraz, 2019an bertze kanpaina bi bultzatzen dituzue, bitz gazteaier buruz beraz? Beraz, bikote bat Donaistin plantatzen dena, ardiekin eta ardiburu beltzekin, etxalde batean. Eta gero bada aurtin, eta aurtin hor dira ageri lurzaindiaren bilan arloak. Egan nahi baita etxalde hortan neska hori plantatzeko behar izan dugu preantzione bat galdegin. Zenta laboraria etzen presuna batek erosia zuen etxalde hori. Beraz, behar izan da lehenik etxaldea presuna hori kendu, zaferaren medioz, eta hori zaferak du egiten albakarrik, eta hori egin dugu lehen biziko zer batean, etapa batean, eta gero erosi dugu etxaldea. Ordean, joan gaitezen, aurti alderat, entzun ikusleekin harat joanen gira, zea aturri kasik egirat, nun errekontratuko dugun Laura zeinbat lagunekin. Le projet a vu le jour grâce à tout un collectif
implantés sur le territoire. On va parler du groupement des producteurs bio, du Pays Basque, le CIVAM Blé. Ensuite, la Chambre d'agriculture alternative HLG, l'association des paysans fermiers, l'IDOKI. Voilà. Après, il y a la FOG aussi pour l'aspect comptabilité-gestion. L'Oursa India, sans qui, évidemment, l'accès n'aurait jamais été possible. Les locavores aussi ont été d'un grand soutien. Voilà, il y a vraiment un gros réseau qui a été très important pour mon installation et j'en remercie évidemment tout le monde. Avec mon compagnon, nous avons acheté la maison d'habitation avec 1300 mètres carrés autour. Et l'Oursa India a acheté les 8 hectares et quelques qu'il y a autour de la maison. Et c'est grâce à eux que je peux m'installer parce que sinon je n'aurais pas pu faire l'emprunt nécessaire pour acheter le foncier et installer la structure maraîchère, quoi. Là, il y a en gros encore beaucoup de boulot. Les rails à mettre en haut aux ouvertures. Xan beraz, jakin nahi nuke, nolaz jintzaren hunat eta laguntza ematerat, hainitz jende kilan, hainitz lagunen artean, baina huri guztia eraiki baituzue. Bai, bani simpleki, logaren lagun oberenan ere neska laguna da, orduan elgar ezagutzen dugu aspaldian, eta segitu ditugu bere aintzineko bizia ezagutzen ginuen, gero bere desmartxak eta urratxe guziak bat abestearen onotik ikusi eta segitu eta sostengatu ditugu, eta egia erran miresmen pixka batekin egiten duen lanarekin, eta ora, simpleki laguntza behar zelarik, naiz eta ez bat ere laboraria izan, eta ez bereziki trebean ere eskuekin, turri naiz laguntzerat. Eta poliki ikasiz, lorak esplikatuz, ari gira, landatu ditugu lurtsagarrak, zera ari gira Burnioien asamblatzen ere egon ginen, eta segituko dugu geroan ere laguntza beharko duelarik. Eta ziek langile honak izan zirezte, beraz? Ez dakit, hori geroak Berak erranen du. Berak erran balin badu, sintxoa da biziki. Ongi esplikatzen zuen, egia, eta umore honean egiten da, eta betiko ekintza zuzen interesgarri bat goizean hasi eta gauean ikusten da ze ondorio baden eta zer egina izan dena. Laura, beraz, sanez gain, hainitz lagun bildu ziren hemen horren egiteko, egun hartan eta zure ibilbide guzti hartan, zer sentitu duzu solidaritate hori adierazten baita? Je pensais avoir un peu d'aide, mais c'est vrai que beaucoup de monde ont répondu présent. Que des bonnes volontés, tout le monde a mis la main à la pâte, même s'il n'avait jamais monté de serre de sa vie. Tout le monde a bien joué le jeu et a essayé de m'écouter, de poser des questions. Et c'est vrai que moi aussi, j'ai eu des soutiens de maraîchers avec qui j'ai travaillé, des voisins, des anciens maraîchers. Donc c'est vrai que moi aussi, j'ai pu apprendre auprès de bons pédagogues. Donc du coup, j'essaie de faire comme eux. Voilà. Bada transmisioa. C'est ça. Ze, Laura, ari dira azten, lursagarrak? Bai, ça pousse bien, ça pousse bien. Noizko izanen da, usta nolabait, gauzen erraiteko? La récolte de la patate est prévue pour août, du coup, pour les cultures de conservation et pour cet automne-hiver. Voilà, elle a été semée pendant le lundi de Pâques. Donc elle pointe son nez. Lehenbiziko galdera, Laura, nor dugu zure ondoan bitior pertsonai importante bat hemen aurtin lehen zure lana bilakatu dena egiten zuena? J'ai sonné à la porte de Bitior pour savoir un peu son parcours et la carrière qu'il avait eue quand j'ai eu la piste des terres ici. Et j'ai fait une agréable rencontre et plein de savoir et d'expérience. Et une aide précieuse là, en plus pour le montage des serres, toujours disponible, toujours besoin de faire quelque chose. Les temps morts, c'est difficile pour lui. Et même à la retraite, il n'arrête pas de donner des coups de main. Oui. Je produisais mes légumes, je les livrais à un groupe AMAP à Hurt, de 25-30 personnes à peu près. Moi, prenant la retraite, c'est vrai qu'il y avait un vide.
Et donc, c'est tout à fait à propos que voilà, Laura s'installe à Urt et puisse répondre donc aux besoins des consommateurs du village. Hein, voilà. Eta beraz, GFA lurra deitzen zena, groupement foncier agricole delako horrek, orduan laguntza eman zizun eta zer pasatu zen zure kasuan? J'ai un vieux copain, Charbat Cachenot, qui était délégué aux structures à l'époque et qui m'a fait connaître les terres dont je suis devenu fermier. Voilà, donc à partir de là, j'ai posé ma candidature au GFA et ma candidature a été acceptée. Et donc la SAFER a rétrocédé les terres au GFA pour me permettre l'installation, effectivement. Voilà. Jusqu'à ma retraite, en plus. Voilà. Bitior, aipatu baituzu Salbat Cachenot, GFako referentea, baina baita ere Arnio bere anaia, ELB sindikata kidea, bera ere buru berari aritu baitzen GFA delako hortan, proposatzen dauziet, joan gaitezen Arnioren ikusterat. Mil esker, ez, ongi, biziki hutsa. Arnio, espaldiko, arratsaldeon. Jande. Mil esker, huna tinikan, auzo gisa, aurtin bizi baitzira orain. Aurtin, bai. Jakinei nuke, zer gaitik garai hartan, anaia, Salbatek, bide hori hartu zuen, GFaren sortzeko, eta zu, ELB sindikati kide gisa, nola aritu zineten? Laborantxan nahi ginuen ari izan. Zeren eta etxeko segira arrebak hartzen baitzuen. Segurra zena, ez ginuela diru horiek itxalde baten erosteko. Eta afermatzeko, etzen etxalderik eskolerrian. Ordean, beharrukan ginuen, nahi behar ginuen laborantxan ari izan, etxalde bat erosi. Zaferrari galde gineakon, eta atzemantzakuten, baito, beraz, bastidan. Eta etxalde horrek bazituen beraz lurrak berroi bat hektara bazuen, maldanda dena. Eta bazituen horrek ilan 10 hektarea herriko lurrak. Herriko lurrak adokatzen gituenak. Eta hor ikusi ginuen, alokarioa zela guk bankoari itzutzen ginuen eta hiruetai bat problema hori ere eman ginuen beraz gure gazte talderat, eta hor bildu ginen Frantziskanoen etxen Donapalden egiten ziren bilkurak ordean. Eta hor sala mukru betia eta solastatu zen, eta hor behartzela GFA bat muntatu, eta lurrik ez zuen gazte batek eta laborantxate bizi nahi zuenak, ez zela posible lurrak erostea. Eta deskartori nehorek ez zueniko oraino kalkulatua gukan ginoen eta hortarik hasi ginen. Eta hola da bekian ezarri GFA lurra. Aneia zen GFA horren lehen president jarri. 1989. Aipatu dugu beraz, Lora, lurrarekiko maitasuna atxikimendua. Hau izan da zure kasua, berronderat etortzeko? C'est notre attachement aux terres du Pays Basque et au territoire. Et effectivement, moi je tenais pas à être propriétaire particulièrement de terres, et encore moins agricole. Je ne sais pas si j'aurai des enfants et s'ils les reprendront, donc la transmission à un moment donné se pose. Mais c'était surtout avoir un lieu d'atelier pour travailler et pour faire une alimentation saine. Et voilà, c'est pour ça que grâce à l'Orsa India, c'est possible qu'ils achètent des terres et que tout le monde a une petite part de ce bien commun qui appartient à tout le monde, quoi.
Hemen Baiokiko alderdiuntan ez dugu auta hondik. Laborari etxeak tipia dira, denak hor dira 10-15 hektara inguru hortan. Eta horitan ez da baitezpada anitzardi bazkatzen al, eta esan izbei. Beti gure demoran, beti aitan demoran eta beti maasteka txiki ditu, eta uste dut ez den eta gasto, berriz itzultzia lehengo gauzetarat. Ramuntsok bezala, Baigorriko bertze 6 laborari gaztek mastiaren autua egiten dute. Etxaldearen zat, diversifikazione gisa. Salgaiden menta deitu etxalde hura, Baigorriko irulegi ardotegiak erosi du sotoa egiteko. Mentako lurrak aldiz, GFA delako eremu nekezale elkarteak erosiko du. Orotarat, 15 hektara, zeintzuetarik 3 hektara mahats ditugun. 1000 bat parte salgai dira. Bakoitzak, 360 libera balio du, edo nork eros dezakena, ez oizko desmartxa. Desmartxa kolektibo hori, lehenik etxalde honi behaz lotura atxikitzeko, orokorki atxikitzeko hainitz laborarien eskutan, eta hori laborari guziak behaz partaire proiektu berean izanez. Hektarekal, 80.000 liberatako investizamendua hemendik 5 urteren burian fruituak emanen dituena. Artxiboetan ikusi bezala, hemen ginen, orain dela zein bat urte eta horregaitikan plazertut zuekin berriz ere bat egitea, denbora pixkat iragandelarik. Jean-Marie, beraz, hemen ginen, menta deitu eremuan, erekarat zijoan ordian etxaldea, lurra eta lur eremua, eta azkenian, gakotzen ertean, baina erran daiteke, salbatua izan zirela, lurrak eta insalatu zinetela. Hemen. Lur gaia biziki minberaia zen ordion ere, eta uste dut GFari zor dugula hainitz, eta epaile ginuen ordion lekuko bat, sotoak montatu zuen proiektu bat, eta Jean-Louis dugu orduko proiektuaren antolatzailea. Jabeak nahi zuen saldu, erabaki zuen saltzea. Eta horren beraikin gogoetatu ginen, eta nolazpait, igual proiektu kolektibo bat antolatu. Eta memento hartan, etzen gaur egun den boleuia mastegintzari, eta nahi ginuen proiektu horrekilan, nolazpait, zain, jende berrieri ideki mastegintza. Jean-Luc errantzaukun, ongi du, baina GFA jendeak ez dute ulertzen parteak hartzea, behar du dirua eman, zer dako da diru hori, beren sakelako dute historio, eta esplikatzea jendeak, eta beginin gure lagunak, bakotxak, eta osatu ginuen talde bat, eta ginen ez gira helduko, eta egun batez erten dauku, bideunean gitu, baditi hau ez dakit somat parte berziren gara hiertan, baina frango aixe, biziki fite. Proiektuak uste dut ukantzuen errantzun nuna ingurietan, eta frango fite bildu zen, behar zen dirua, behar etxaldeain lugaren eosteko bai. Iraundu proiektuak eta hor ikusten da zinez balio zuela iraunkorra, baita eta jasankorra. Ginuen fedea, baina ikusten ginuen Iruleko ahnoak bazuela egoera ona, eta kooperatifak ere nahi zuena txiki, nortasun hori, eta hala. Zailtasunak izan gintein, atxemaiteko, mentan lotuko ziren hasi zainak. Zailtasunak, eta hilaiteak eman gintuen ezin atxemanez. Eta, demoraen burian, batek bestia, ez dakit, lagunduz, akulatuz, eta sortu zen, behaz, talde hori. Izan daiteke mastizain bat, zeinek lur batzu dituen, eta beste lur batzu alokatzen dituenak, hori da ere bai. Nik uste mentako proiektu honek karrideina, ordion ziren, nahi bazu, 6 mastizain. Eta geroztikan, abiadura hori esker, gehitu dute
atxeman dute Jamarrin kasian, jokatu da, beste lugu batzun atxemaiteko, edo, etzen, abiatu zelaik, etzen aski denenako banan, abiatzea atzen, eta hortikan gehitu dute, eta gaur egun, oiurten burian, behaz, seiak onokoan hor dira, eta gehitu dute beren etxaldea mahastik gintzari buruz. Egan ezake askatasun osoan girela, bakotxak badu bere etxaldea edo bere gaineratekoa, eta mentan ere, ari gira desberdinki lanean, naiz eta elgar laguntzen dugun tresna eta Charmanki, uste dut orain zuen lagun bat ikustera joanen garela, Ramuntxo lanean ari dena, eta aipatuko dugu beraz eremua. Lanare baitu maastiak. Gu solasean eta bera lanean. Lana da ere, solasean. Naginuen hortikan. Eta laborari mankizunetan. Bai. Kusiko dut behar dudan. Gome, Charmanki biziki polita. Jep, Ramuntxo, egunon. Mil esker eta zure eremuan gure ekipa onarturik. Zer dira oaiko lanak, ze egin behar du mastizain batek? Egiten da, jespuila behar dela izan. Eta behar dela haienen pusa eguntziez segitu. Goiti aibeita, oai demoradarra ikin. Eta behar dela lanak eguntziez segitu. Untsap, ez da gileatutze behar jeuz, Beste, eguntziez ez bada iten, gero fite debordatia zira. Horra, bai. Eta zinez hartatu behar da? Primaeran, behar da segitu untsa. Lorea ginartioa, behar da segitu untsa. Hamost eguntziez, hamost eguntziez behar da tratatu. Euria egiten du eskolarien, anitz. Horra. Eta hortako behar da serioski tratatu. Eremu hortan 6 mastizain zirezte, eta partikatua den lur baten gainean, hori da hemengo berezitasuna. Jefai esker gira hemen elgarrekin ari lanian 6 laborari. Mahastizainak eta mahastizain lana, mahastzaina maitatu. Eta gero mahasti gehiago lanatu. Kooperatifako aintaila. Sekatu. Eta hemen eremua baduzu, baina beste lur batzu badituzu ere bai? Hau alokatzen dut hemen nik ez arras biektara, eta gero hemen maitatu lana, etxe ondoan landatu beste biektara. Eta han zureak dira? Han enia dira. Bai. Utzeko zaitugu bertze lanean, eta mil esker benetan eta gurekin izanik. Mil esker zuri. Egun hon izan beraz. Beraz, emeki gure mankizuna bukatzea ardoa, lur zaindian beste fondo bat sortu berri duzie biziki importanta dena, geroari begira. 2018an sortu dugu dotazio kutxa. Nahi baita zomet jendek segitarik ez dute, lurrak nahi dute beti laborantxako geldi diten, eta baditugu galderak, lur horiek, lur zaindiari emaiteko. Eta beraz, dotazio kutxa hori esker, fresak, lur horien ukaiteko, fresak apaltzen dira. Eta bertze antail bat badu dotazio kutxa horrek, nahi baita gure diru biltze kanpainetan, jendek dirua emaiten ahal dutera kutxa hori, eta hori esker zergetan apaltze bat ukaiten dutela. Hori ere, enpresak eta hola. Eta espero dugu hori esker, gure kanpainak hobeak izanen direla, eta beraz, etxalde gehiago erosten ahalko dugula, eta laborari gehiago plantatzen ahal. Hortan da dena. Hori opatzen diot, beraz lur zainari, luzaz aintzina joan dadila, mil esker Dominik, horrela amaitzen da, egunko bederen, gure txirita, laster arte, izan untxa, adio. Oui. Oui.